Oiloa hitz aditzean, ahoa ur bihurtzen zait. Oiloak. Kattalin, lasai, lasai, lasai. Parkea hor daukazu, soilik jolastera? Eta zu? Ez zatoz nerekin? Nik ezin dut, 12 urtetik berakoendako da. Baina nik zurekin egon nahi dut. Mañontzi xamar zaude gaur, Kattalin? <gasps> Entzun, entzun! Ua! Zeinen ederra den txorien kanta. Ta zeinen goxoak diren txoritxoak. Txoritxoa. Txorien kanta aipatu duzunean, aldapeko abestia gogoratu dut. Abestuko dugu? Ideia bikaina. Aldapeko sagarraren adarraren puntan, puntaren puntan, txoria zegoen kantari. Txiruliruli, txiruliruli, nork dantzatuko ote du soinu txori? Txiruliruli, txiruliruli, nor dantzatuko ote du soinu txori? Badakizu, kantu horrek bertze estrofa ezezagun bat dauka. Ah, bai? Bai, nik Etxalarren aditu nuen. Kantatuko dizut? Bota, bota. Ba garela, ez garela, mutil eta neska, nonaitikan biltzen dira egitera festa. Mila sorgin, kantari zu gara murdin. Txiruliruli, txiruliruli, Nork dantzatuko ote du soinu txori? Txiruliruli, txiruliruli, Nork dantzatuko ote du soinu txori? Oi, oh, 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 ah, ai, Mattin, azkura dut belarri atzean. Az naia, arramazka eginen didazu. Horrela hobe? Ah, bai. Zorriak edukiko dituzue, eh? Etxera joaten garenean, xaboi berezia erabiliko dugu kukuxak eta zorriak hiltzeko. Ai, hauek lanak. Bainatzea ez zait batere gustatzen. Badakizu gero okerrago dela. Gainera, bitarte hortan, nire behatzekin kukuxoak hil ditzaket horrela. Edo zorriak. Pa, pa. Badakizu nola deitzen dioten behatz honi? Zorri hiltzailea. Eri Kikila, bere mutila, Lanpero, lan petit eta zorri hiltzailea. Izena ederki paratu zion norbaitek. Hori da, bai. Bueno, ze, joan nahi duzu parkera jolastera edo ez? Zurekin pixka bat gehiago egon eta gero joanen naiz, bai? Ondo, ondo. Jolastuko gara? Noski? Adi entzun, eh? Bai. Behin ba omen zen jaun bat, bizar-bizar jaun bat. Joan omen zen komentuko baratzerat. Jan omen zuen aza berde, egin omen zuen kaka berde. Hura lehenbiziko hitza ateratzen duenarentzat. Zer? <laughs> Zuretzat kaka berdea, zuk erran duzu lehenbiziko hitza. Aizu, ez du balio. Tranpati hutsa zara. Zergatik egiten didazu beti tranpa? Mattin, azeria bildatxetara. Ai, ez haserretu. Jolas bat, besterik ez da. Gainera, adi entzuteko erran dizut. Tira, zoaz parkera, ea lasaitzen zaren. Hau. Kulunkatuko zaitut. <laughs> Epala, epala, tilin, talan. Nor hil da? Peru zapataria. Zer egin du? Bekatu. Erregearen txakurra urkatu. Iufa! Iufa! Begira, Mattin! Ilargiraino ailegatuko naiz! Patxiku bezala. Nor da Patxiku? Ez dakizu, Patxiku eta ilargiaren ipuina? Bazen behin, Patxiku izeneko mutil bat. Egun batean, bere etxean sua egiteko egurra falta zutenez, bere amak erran zion. Patxiku! Patxiku! Zoaz, ta ekarri zama bat otatxa. Patxiku joan zen, ta bere otatxa zama bilduta zuela, jolasten hasi zen. Baina ilundu zitzaion, ta ez zekien nola bueltatu etxera. Orduan, oihuka hasi zen. Argiezak, ilargia, argiezak! Baina ilargiak ez zion kasurik egiten, ta fuerteago oihukatu zion ilargiari. Argiezak, ilargia, argiezak! Azkenean, erran zion. Kaka, ilargia! Oh! Ta ilargiak Patxiku hartu, ta bere otatxa zama ta guzti eraman zuen. Ordutik hantxe dago, ta ilargi betea dagoenean, ilargiari begiratzen badiozu, ikusiko duzu, han dagoela Patxiku. Ah, bai? <laughs> Non? Gauean, afaldu ondoren, Ah. ilargia ateratzen denean. Orain eguzkiaren txanda da. Oh! <gasps> Ta askariaren txanda ere bai. Uf, goseak amorratzen nago. Baita ni ere, baita ni ere. Ea, zer daukadan hemendikan? Ea asmatzen duzun asmakizun batekin. Ondo? Mm. Buru zabala. Baina barruan goxoa. Eta jateko kentzen diogu beti buztan osoa. Zer dela pentsa? Jateko, buztana kendu... <gasps> Gerezia! Ez, baina ez zoaz gaizki. Pista bat emango dizut, ondo? Uda bukaeran eta udazken hasieran jaten dugu. Eta zuri ikaragarri gustatzen zaizu gainera. <gasps> Pikuak! Hori da, pikuak! Goxo goxoa dute barrena. Bai, begira, begira. Garai honetan ez dago piku freskorik, baina bai lehorrak eta aski goxoak dira horiek ere. <laughs> Eman, eman! Tori! Niretzat bat. Beste bat zuretzat? Beste bat nahi duzu? Tori. Begira. Azkena. Nik, nik. Zotz eginen dugu. Ados. Mm? Anda, zubi, landa, lera, txiko, zapatiko, lera, lera, ne, me, txapi, txapi, txanda, pitxerretan xilarra, nire bihotzeko ainarra, txuntxulun, bilo, xiloko! Oh! Txufa! Eman, eman! Tori! Zeinen gozoa. Bueno, tira, etxera joateko ordua iritsi zaigu. Eh? Ez, pixka bat gehiago mesedez. Baina iluntzen hasi da. Etxera joan behar dugu. Ilundu? Zerua arroxa dago, ikaragarri polita. Badakizu zer erraten den zerua horrela dagoenean? Zer? Arrats gorri, bihar eguraldi. <laughs> Horrek erran nahi du, zerua gorrixka badago, hurrengo egunean eguraldi ederra izanen dugula. <laughs> Bihar berriz, parkera etorriko gara! Begira, badoa eguzkia. Agur esango diogu. Bai? Eguzkia amandrea. Badoa bere amarengana. Bihar etorriko da, eguraldi ona bada. Agur! Aio!